Boteretsua bezain ankerra omen zen Mendoza Dorretxeko jauna. Gerra egiteak ekartzen zion gozamen handiena. 12. mendeko gudetako baten lokatzetatik bueltan topatu dugu jauregiaren atarian. Ez dakit zenbat persona hil ditudan, borrokatu ditudan guda guztietan. Nagusien morroiekiko orduko bidegabekerien itzalean, Mendozako jauntxoak apeta izan zuen baserritar baten alabarekin ezkontzea, neskatiaren edertasunak liluratuta. Aderezu zuen izena. Berehala ordea Dorretxeko teilatuan pausatzen ziren uso baten parekoa zen aderezu. Dorrera igo eta bertatik paisajea begiratzea. Horixe da nire denbora pasa bakarra. Dorretxera behin afalostea alaitzera bertsolari gazte bat iritsi zen arte. Lehen begiratuan maitemindu ginen elkarrekin aderezu eta biok. Izan ere koplakaria eta aderezu amorante bihurtu zirela aletzen dute tenore hartako kronikek. Baina aderezuren eta bertsolariaren arteko ezkutuko maitasun istorio hark ez zuen luzaroan iraun, Mendozako jaunak harremanaren berri izan zuenean, mengantzari ekin zion. Aderezuri lorategitik moztu berriak ziren arrosen koroa eta lurrerainoko kapa paratzeko eskatu zion, eta kondeirak dioenez orduan eman zion senarrak emazteari bihotz bat afaltzeko. Aderezuk berehala jakin zuen ura bertsolariaren bihotza zela, eta diote mokadu bakarrean jantzuela eta hilabete baten buruan gosez hiltzela, ez baitzuen berriz ere ezer sabeleratu, maitasunak aseta hori bai.